Gaur egun autobus elektriko mailan edo zerbitzu publiko mailan bazan dugu teknologia disponible dago, karga azkarra egin dezakegu pantografoak jarriz linea bukaeran, eta orduan 5 minutu irauten duen karga batekin 15 kilometrotako autonomia eman dezakegu autobusari. Orduan esan dezakegu ez dakagula autonomia arazorik, eta bestalde karga geldoa daukagu. Karga geldoak autonomia limitatua dauka, baina aldi berean flexibilitate gehiago ematen digu, ez? Eta guzti honekin, karga azkarra eta karga geldoarekin topatu behar duguna da ekilibrio bat, zenbat pertsona eruten ditugun, zeren karga geldoan bateria gehiago eruten ditugu, zen olako flexibilitatea behar dugun, eta bukatzeko zein da modelo finantzieroa, ze bilatzen duten gure bezeroak, eta azkenean modelo finantziero bat jarri behar dugu mahai gainean, beraientzako erakargia dana transizio hori egiteko elektromugikortasunera.